Zein den gure helburua? Ekonomia sustatzea Gipuzkoa sendotzeko. Gipuzkoak ezberdintasun gutxiago izan dezan. Horretarako, 200 milioi euroko aurrekontua duen ekonomia suspertzeko plana jarri dugu abian. Horietatik 8 bideratu ditugu jada gizarte zerbitzuen alorrean enpleguak sortzeko eta menpekotasuna duten pertsonak babestu eta hauen lan munduratzea bultzatzeko. Orain ekonomia, orain Gipuzkoa, Gipuzkoako Foru Aldundia.